Bueno, albistegian ikusi duzu, elak salaketa gordina jarri du mahai gainean, esanez, Europako batasunean, Errumaniaren atzetik, azken aurrekoak edo, gaudela Euskadin inbertsio mailan produktu gordinarekiko alderaketa horretan edo, eta Europan 5% inbertitzen dela hezkuntzan, eta hemen 3% baino ez, eta 2009-etik ona 250.000 euro gutxiago inbertitzen dela duela Jaurlaritzak hezkuntzan. Ez dakite hori horrela esan da, gauza potoloa dirudi, baina ez dakite zein den hezkuntza. Hori dira, beraiek egiten duten irakurketa bat, baina egia dana da, estatu mailan gehien inbertitzen duena, ez dakit gehien, baina gehienetariko bat inbertitzen duena hezkuntzan Euskadi da, hori alde batetik. Eta gero horrek ere erakusten du lortzen ditugun emaitzak. Atzo bertan atera ziren uste guztiarren portzentaia eta guria da bajuena estatu mailan, 9,6. Euneko 9,6. Europan batazbestekoa da 10, eta Espainian jaia 20. Beraz, uste dut emaitzak ez dute hori esaten. Eta uste dut hemen egiten dugun inbertsioa oso potentea da. Legaldiaren hasieratik gure leloa izan da pertsona helburu, eta horien artean izan da hezkuntza babestea, ez? Orduan horrekin jarraitzen dugu. Eta ez dut uste hori da, irakurketa oso interesatua. Nire ustez, zergatik, emaitzak ez dute hori ematen. Elak nolait azimarra jartzen du nolait ikasgeletan gero eta ikasle gehiago daudela, aspaldiko partean ikasleak gehitu egin direla, bai publikoan eta baita pribatuan edo arlo kontzertatuan ere, eta nolait lan karga irakasleen gain jarri dela, eta 3.600 irakasle gutxio dagoela oroar irakaskuntzan. Hori ez da egia. Hau da, guk sartu ginenetik gela gehiago eta irakasle gehiago daude sisteman, eta ratioak, hau da, zugeratu zenbat ikasle egon daitezken geletan ez dira aldatu. Hau da, baimendutako ratioak ez dira aldatu. Hori, mantentzen dira. Hori ez da gertatzen beste puntuetan. Estatu mailan aldatu dira, baina hemen ez da aldatu. Eta gero, beste gauza da, nola okupatzen diran, baina hori ez da gure eraginen arabera, izango da natalidaren arabera. Hau da, ikasle gehiago baldin badago kurtso batean, ratio horren arabera, igual urte batean egongo dira 19 eta beste urte batean egongo dira 18 edo 21. Baina baimenduta dagoen ratioa ez da aldatu. Hori ez da egia. Ratioa mantentzen da. Irakasle kopurua handitu inda. Hau da, eta lehen esan dizuen arabera, ikasle gehiago gongo dira etapa ezberdinetan, eta beharren arabera gela gehiago ireki dira, eta horretarako irakasle gehiago jarri dira. Beste gauza da, beraien, ikustea proportzio, joera batekin, aspaldikoa, igual, gustatuko litzaigukena, baina momentu honetan, ez da, beraiek esaten dutena.